Argiaren podcastak. Segurtasun saileko ordezkariak esatea, eusko gudariak kantatzen ari ziren haiek faxista euskaldunak direla, niri horrek halako pitzadura bat sortu dit, eta bidali nau beste toki batera. Ez nago haiekin, aspaldian gehien larritu nauten gauzetako bat izan dau, izugarria iruditzen zait. Aber, jolasa, nork esan du hor Gasteizko polloen inguruan. Aukera batzuk. Aber, bos pasei izen botako ditut. Fermin Muguruza, Julian Jantzi, Bernardo Atxaga, Zurine Hidalgo, Zurine. Bai, bidaiaren orgoi zea batian, edo Irati Gorostidi. Irati Gorostidi. Hori da Kevinen jefa. Bai, Kevinen nagusia. Hori. Irati Gorostidi... Ja, Zurine Hidalgo zer pentsatuko dago, Zer pentsatuko galdera ona da. Azken bideoklipa ikusita. Ikusi, atera du ja... Bai. Gero egitzengo dugu, bueno, bota. Uste dut bera gertzen dela, bideoklipean. Bai, ikusten bauz berretxi mesede biali fax bat. Bueno, bostizen horietatik. Bostizen zein dago, esan du, euskal fasisten alde zein dago. Euskal fasisten alde zein dago. Karo, karri bazu da, zer bitxia dela, Julian Jantzi. Ez dela zan hau, Jose Mari Irazu izeneko bat, edo? Bai. Oso aztibilizea, Itar. Efectivamente. Txaleke, bai? Gure Bernardo jaunaz, Bernardo. Gutariko bat, uno dinoi. Beranduegi. Oñatiko batzokiko taloak gustoko ditugu. Besteko grazia egiten ari zu, Bernardo, alako Ez dauka izen hori. Ez que ez da Jose Mari Irazu da... Bertxolaria. Bai, bertxolaria. Bai, zera. Eta zela da Bernardo Atxaga. Juan Mari? A ver, Bernardo. Ez, Juan Mari ez. Bernardo. Irazu ze Irazu, gure Irazu? Atxaga da... Juan Mari, Jose Mari? Ez, no esan dezu, bertxolaria nola da? Jose Mari Irazu. Eta Bernardo Atxaga da Jose Irazu Garmendia. Liau inaiz. Hori da. Bueno, bi fuerte pentsalari. Beraz da liau, Beraz da liau. Ondo bereizitu, Bernardo, pegatzen zaio Bernardo izena duen norbaiti edukitzea pseudonimoa. Baina ez, zuk pseudonimo jarri, bai, ez? Ez jarri pseudonimo gisa Bernardo, gala? Aukiko du zer esanen bat edo izango zen, ez? Pertsona Atxaga historiko izango zen norbait. Bai? Ez? Beste gabea. Identitate suplantazioa? Ba, ez esan, Bernardo izenekon bate hongo ala hor. Ezaguna. Atxagak ez dutuko idu. Seguro. Eta fascista zen izango. Ez? Zuek etzaete liatu sekula Bernardo Atxaga eta Benito Lertxundir egin. Hostia, ez. Liau ez. Baina ulertzen dut nondi zoazen, bai. Ja, izenak, bai. Dira... Garaikide izatez aparte, ez? Oso kide zertan. Eta izenean dagoate tixa eta abizenean teixa eta izenean... B, azten diela. Bai, hori. B, nahiko Benito, ez? Bai. Izango du, ez? Benitok izango du Bernardon letrekin kantan bat, ez? Ja, eta igual bere WhatsAppa ere bai, Nola? Bere WhatsAppa, ez? Elkarri WhatsAppa bialtze izkietela? Igual, o Telegram, bestela. Bai. Hauei, generazio hau da gehiago Facebook, hola... Ez... Auskalo, bi hauek justu... Ni ben, hor Kuban justo kontzitu genula horrokan, ez dakit hortaz izin genuen zuzenean edo mikrofonetatik kanpo. Sarri, Kuban, eta hori, eta onginela, eta ez dakiz, kampo zan, ez? Kampo, bai. Momentu batean onginela, esan zen, bueno, martxen behar duz, zure herrikoarekin hitzetea, noa, jodero, la hostia. Ruperekin. Ordorikakin, Ruper. Baina zein bartzun, itzegin virtualki edo. Claro, imaginatzen. Hor zegoen, Kuban, osea, zu Kuban. Bai. Ruper zegoen, Super Ruper, markatu. Ruper egon gozan, oñatin, o... Bai, bai.
orain bizi den Zara, no? Horti bizi da, ez? Super Ruperto bizi da aspalditik Zaran, bai. Hori da. Ba, bueno, aspaldiko kontua da. Diskan bat edo atera du orain, amesten nahi naiz, bai. Beti danik ateratzen, osea, beti... Beti dago diskoak ateratzen, ez da? Beti dago diskoak ateratzen Durangoko azoka iristiar dagoenean, bai. Ikuspegi komertzialetik, gure Ruperto, Ni guztu, bai. Kriston hilarak egoten dira bere estanean, normalean. Bai? Bai. Ez, nazten ez da. Hori da... Etesekoa, porrotx, edo, nada, larrabitzoko... Beste Andra, liburu, novela historikoak... Toti. Toti, no, dira klasik, ez? Bai. Kriston txiri buelta hola ematen... Bai. Rupert, Bernardo... Eta Benito. Egia esan, trikian, panderoan eta hotxetan, ez? Ja, horiek izan zidan, hau zela da, hautsi dan fora eta hori. Nola da, talde hori zela zan. Irutruko zen? Ez, hori, nazten nahi. Mitiko Arriaga inguruan biltzen zirenako. Ez doka mairu? Ez, gero, horre, bai. Bai, Atxaga, Rupert, da, beti Bilbon zebiltzan hauek, ez da, italiaren izena. Ez alzan hori da. Bai, hautsi da. Ez beste bat izango zen igual, Banda. Hori, Poch banda, hostia, jode. Orain Gorka berez hartua. Bilbon. Arriaga antzokiaren inguruan. Bai, bueno, ez tekit, ez juntaiken hor Café Bilbao eta horti. Bueno, igual pixkate, imaginazio. Orain jakin zazue, Gorka berez hartua ari dela buruarekin maia golpeak ematen diren. Nola da posible, euskal gazteri, gu gazteriaren ordezkari, hori ez jakitia. Eta sarri bila basego, oza, sarri bazen Poch bandako kide. Esango nuke baietz. Ezakit. Bueno, kolegak guazian, ez? Bai. Hor ere bai, beste jende berezi bat bazegoen, gero bestaldean ez bukatu zuna, ez? Poch bandan, ez dakit ez zen. Juaristi eta lako baten bat ez egon, gero pizkate... Lubak izaldatu zena. Baina beste banda bat sortu zuen? Ez. Gero, beste musika bat. Jotzen hasi. Beste baietz. Aba musika edo... Ez, musika politikoa. Musika politikoa aldatu zan. Uste dute, bueno, ja bina zita... Sarri bezala, ez? Nola? Sarri ere... Beste soinu banda bat. Sarri ere bi bandatan egon zan. Bi bandatan? Bai, Poch bandan bai, eta Traka-Poch. Eta porrotx. Bai. Eta porrotx. Hor zozeren gozun, bai. Jode, nik klaseak ematen ditudan institutuan dago Sarri aretoa. Joseba Sarrionari eskainita, bai. Zer zatezu? Eta zer da barron, zer da multiuso sagutako bat? Bafle asko. Eta eske bera iurretakoa zan. Da, markatu, eta iurretan ematen ditut klaseak. Baina, bueno, bibitxia izan behar du, ez? Biziri zaudela, zure izeneko zerbait izatea, berdin da zer. Gainera orain arte, Sarri areto dukia duzena, baina ez dagoen referentziarik, bereganako referentziarik edola. Joan den astean justo, jarri zuten ondo plastifikatuta eta fundamentuzko kartela antzeko bat edo plaka antzeko bat bere argazkiarekin eta bere biografia labur batekin aretoaren sarreran. Aretoaren sarriran. Gazte jendeak ezautuko du, ezautzen du? Jendeak, zure ikasleak eta, ezakit, filosofia ematen duzu, ez? Bai. Baina kuriosu izan zen, ze plaka jarri zuten aste berean izan zen, harimen gaua. Orduan, imagina zen, Sarriren argazki bat, eta behan bi kalabazak handelek. Oso, no? Oso polita. Claro, Halloween eta hostillak, digo, zeingo dugu. Jarri Sarri. Orduan, igual, ikasle despistaturen bate pentsatuko zuen, ez dakit. Bai. Harima galduren bat, edo izango zala, edo ez dakit. Gare bateko sakamantekas moduko bat. Hostia. Bai. Ia jendea badakien zein dan, ez? Hemen komentatu izan ditu batzuk alakoak, adibidez gurekin, pekadunen bat, horretzen naiz. Ekaini galdetu nion aurrekoan, hasi ginen, garai bateko historiketa kontatzen, eta xingola, lazo urdinaren asuntua. Txoin. Eneritz? Zer?
Claro, ari gara hemen bekadunez, a ber, gure hemen dago zuzko proba. Lazo urdina. Lazo urdina sonatzeizu paparrian eramaten gendunak euskaldun zintzo guztiok, hemen. Ez. Ikusten? Hostia. Claro, txo, gauza batzuk... Bai, pues horre, bai, garaio horri buruz, eta ez behar, karo, ez unez hautzen ipa dios. Gai batean demokratak eta demokraten arteko muga zan singola bat. Hori da. Lazo urdin bat. Ja, igual Aimarrek ezagutuko hau. Aimarrek ezagutuko? Hostia, egia. Bai, esan zer, bai, motel. Ja, Aimarzuk ezagutzen duzu lazo urdina. Horrein. Buah, a ver, ni de palo. Es que, bera ere, claro, beste... Pues ez. Eta zergatik esan... hori, eta beste batek ezuela barrikada ezagutzen, eta lakoak. Eta horrekoan... bai, ni badakate jertxe bat Barakaldoko katxondo batzuek, indutena jartzen duna, pues Barakaldo eta hori, batez Barakaldon lelo... Ez dut esango oso herrikoia, baina askoren artean bai, gora baraka, bera neguri. Oso horren moldaera ingelesez, love baraka, hate neguri. Eta hori postu mailan bizina izenez, horre jendeak ikusten du. Eta, claro, niri baraka ditzen diatenez, baten batek esan dugu, katxondoa, bere omenezko jertxe bat egin duela. Eta, claro, Love Baraka, vale, hei neguri, Ai, ba, dios. ez kontzeptu gisa, ez geografikoki. Beste pertsona bat, zure neskalagunoia edolako zerbait. Ez, katxondo honek egin du. Bere neskalagunoiaren kontrako... Bibani, eta fuck you. borrotatu neguri. Hostia. Neguri, txo. Orduan Zumaian baraka zara. Claro, ja, bai. Ez izen gisa, bai, karo. Ez dut uste inon, baraka batzuk egongo dira. Neguri, hona izango zen, Estatu Batuetako haien presidentea. artean neguri ditzea kanpora doa zenean. Zato neguri? Getxo kauzoa eta gauzoiek. Ez, batzuk egongo direla. Estatu Batuetako presidentea zela zen. Orengoa? Neguri? Ez, Baraka Obama. Bai. Eskat arte. Demokrata hori. Bake Nobel sariare baduena, baita. por cierto. Hostia, herriei buruz izketan, aurrekoan, beitu, inork, hilabetetan inork ez dit deus esan berandu egisaioaz, eta Urnieta eta Legazpikin sartu ginen etikan, Bai. aurrekoan beste batek, abertzekara joa egan Legazpikin sartzen, eta esan zin, hostia, erdi promatan, eta egin dutela esan zin, Aguado andereñoa. Aguado andereñoa, Eta esan zin, Hango alda. Urretxukoa. Eta kakatzen da albokorria ez gaizkizaka, baina ze nazionalista klaseari. Aguado. Bai, igual, Zumarrakin sartu aginazun deus esango, baina Legazpikin. Ja. Ez, eta esan zin, hostia, pues, Torner, dao indue bere hitzetan, Legazpi maite dutenentzako kontzertu bat, Legazpi. Hostia, ez esaten, bai, puta ama dira, eta esan, hostia, baituko, eta berze, ezekin oso ondo zertzan asuntua, baina bai, topatu dut, eta maite ditut maite gure bazterrak, azaroaren batean, baitu asteburuan izan da, Legazpiko paraje eta jende eta eraikin eta diferenteak goratzeko. Santiputza bezbatza, Josu Altzela argazkilaria, Peio Ramirez musikaria eta Andoni Salamero olerkaria. Laurak bat, Legazpiren... Kera horria. Izugarria. Esa erazar hori ez. Escusato non petita, no sé qué, manifesta. Pues ez da hori. Claro, uste dut hori nik benetan zemaeko batzuek pentsatzen dutena nire jertxeiaz, osea, nik nire buruari egindako pari bat dala nire burua animatzeko, Love Baraka jartzea, hori hobendik eta tristeagoa dela, ez? Zer, zure herria. Ja, horrek esaten da, hori, akusatio manifesta. Akusatio manifesta, hori da. Banik aitortu beharra dakot, inbidia hautxe zitze egin nuela Legazpiri buruz, Ze, beraia daukate trena eta guk ez. Pues ez, esan bestea osa da. Trena batzutan, ze trenan erdik ez dira iristen, Legazpiran. Hori egisa da, Zumarratik geroza gutxigo pasatzen dira, pues are gutxio Legazpira, ez pentsatzen. Eta gainera daukate, jende asko reklamatu dauela ja, Renfe, adif eta hau edana bakitzu epizun bat mafiosua diala. Ez daukate paso a nivel gurutzatzeko trenbideak. Osa, ez daukate... A nivel ez... Azpitik hori da. Elurra azpitik pasatzeko. Orduan, pixkat da hori, zela den hau, bideojokutan bezala daukazula txito bat,
nahi duena pasatu alde batetik bestera, eta duzela trenak bi aldetatik, pixkat hori da, bai. Horrekin movida dago, Zaian orain ez dut movida ondela, bai, ez? Bai, leku askotan. Bakarren batera atropelleu. Eta ez lehena. Bai, ez dut Zaian, ez dakizu maztian, 10 Amargarraina arte ez di espabilau. Amar hildako egon behar izan die... Ez, 10 pasabide, trenana, eta errepia edo bidea, horti pasatu bazarela leku batetik bestera herrian mugitzeko. Txura denez Renferi merkeago irtetzen zaio pertsona diltzea, lurraspiko obra hori egitea baino. Beitu, hemen eman du titularra aizarrek ez. Zema balio du pertsona aten bizitza. Ja, Renferen dago gutxi. Gutxi. Venga, ja galdu. Kafetegiko gauzek asko, Ja galdu dugu. Kafetegi barruko, Renfeko... Sí, kafetegi. Kafetegiak tren barrukoak egoten daba... Nola goteko Zumarraga, ez? Nik hartu da, Zumarragatik altzara joan, Madridera, Barcelonara eta... Bai. San Fermin eta juteko Zumarrati pasatzen denak ere, badauke. Hori, Barcelonara... Karo izangoa, hori. Hori nago goteko, hori da. Bakizu dagoela kantu bat errepasatzen dituena... Estazio guzti banan ez, bai. Bakizu, geri gaztontan ikasi dut, zu bakizu. Estazio, zer? Brinkola, Zumarraga... Dago kantu bat. Oiek, baina... Tono rockeroan edo danak banan. Renfekoak? Bai, izango zen taldea edo musikaria edo talde hortako kiden batekin gozun egunero bidaia hori. Eta jarri txuraz... Aspaldikoa da, ez? Bai. Eta dako izena un novio en Alsasua. Eta ordu beste kalde. Eta doa, uste neska bat errepasatzen parada edo geltoki guztiak alegitik Alsasura. Claro. Zego gorra egiten zaion bere maiteinoren gana heltzeko, ez? Alegria ikasteki eta itxasondo legorreta ordizia behasain apeadero. Kasi du, caballo. Ormaiztegi gabiria, Zumarraga legazpia, Brinkola, Segamai, Alsasua. Hostia, Segaman estazioa zarekoa. Eta gabirin ere bai. Niko hori esnekien. Bai, egia da. Bueno, hau, Euskal Herriko saia denez, ongitorri txilborretik kanpoko euskaldun guztiak. Por cierto, txin. A ver, kontuz. Ez daki oso ondo nola kudeatu hau, zesari eman, barako mamari eman bazieten baken Nobel saria, honen ikusteakian gehiago merezidula. Berandu egin Nobel txerria, edo zozen marko diegu, Mikel Egaña Arangureni. Eta hau da, Arriako kide egin den, ez dakit historiako lehenengoa. Agian beste batzuk izkutuan egin dute, baina lehenengoa, adieraziduna. Aurreko saioan eskatu genulako, espreski, ze ilusio handia egingo zigun, Arriako kide egiten denean norbaitek, esatea, arrazoi nagusia, garela gu. Gure buruari... Eta berendoi oso gustoko duelako, egin da Argiako kide, hemendik aurrera, superheroi guztiak, kaletik ikusten duzunean Bilbotik edola, besarkatu zazue. Mikel Egaña Aranguren. Aupa, Mikel. Egaña Aranguren Mikel, besarkatu zazue mesedez kaletik. Eta egin keinuren bat ola... Hori da, eta inor bere bideari jarraitu nahi badio, bateak zabalik. Hori da. Gu aipatu eta guk aipatuko dugu bera, edo bere negozioa, edo bere nahi duna. Bai, hori da. Norbait agurtu nahi badu hemen, hemen txez, guinetatik. Tipo segura irratea. Hori da. Ez entxarri izango, Hori da. Kanta dedikatu. Gehienez bi izen. Gehienez bi dedikatoria. Hori da. Virginia egunean. Hori da. Behan nahi duen egunean. Zatuko degula. Aurretik ere, baten batek jatzi zuen e-mail bat, ez? Zanez, Arriako arpide izateko ez delako sekula beranduegi. Ja. Bai. Iruñeko Gorka. Bai, hori dago horren zalantzan. Iruñeko Gorka. Eginta dira berriro arpide du. Jartzeko pasta gehiago, eta gero, ja hor ofizial. Ez izan beldurrik eta adierazi atera armaitutik, eta adierazi zuzenioan, eta gertatzen, eta hemen izango duzu, publizitate tartea. Gero egiten badu, ja lau izen izan. Iruñeko bat, eta... Nola dia crowdfunding kampaina, segun eta zer ematen dezun zer aipatu, zuk ere ordainetan, guk ere, kamiseta bat, eta aipatuko zaitugu liburuaren ezaki zer. Hori da.
Batzuk direla, Gau bat Kevinekin. Afari... Onartuko luke, Kevinek onartuko luke. Hori, coach. Claro, coach sesio bat, Kevinekin, free. Zeiru bitzen, Kevin. Preste dango zinateke esfortzu hori egiteko argiaren komunitatea handitzen jarrai desan? Horrek ere zehoz eskalko du truken. Bai. Indartxo etorri zaigun. En fin. Bueno, zeuze komentatu nahi duzu, Zuba zenukan, zeuze, coach aipatuta, bai, hori bai. Aitxoina, arpidetzei buruz, parentesi txiki bat, Bai, bota. Ni horren dela bi astetik naiz arpide duen fizikoa, hau da, iristen zait etxera, aldizkaria, orain arte email bitartez eta orain, eta idortu beharra dukat, zelako zaiak diran, edo zan beharra dukat, izkizopak, argiakoa. Bai, aspaldi garai baten niten ilun danak, eta baina aspaldi honetan ez. Eta saririk badaukazue? Zela saririk? Ez, saririk osatzen dunak izkizopa, ez da zuzketa batean sartzen daula, ez? Ez dut uste, ze horrian bertan dator erantzuna. Gauza hiek. Buelta behar diozula horriari. Sistema... Perfecto, haintzat hartuko dugu. Horengo egon QR bat, hola, ez? Pizka modernoa QR-aren ez dakinik. Baina, horriari buelta batea. Vale, ondo dago jakitea. Gaina, auto-jolasak direnak, beste inorekin kompartitzen ez dituzunak, zeinek ez ditu diten autotrampak. Jode, autotrampanik goierriko hitzako, por cierto, bada garaian nahi tokatzeko, ez dakizen goierritar dian arpide du, baina astero egiten gurutze grama eta askotan noten da sudokua. Eta ja dakit Googleen resolver sudokus. Hori egin alda, zenbakiak. Bai. Eta segundu batean, pop, emaitza eta esatet, hostia, bai, hasta, venga, sorte hora bidal, ez zaitokau, igual. Eta hitz gurutzatu Horiekin ez da argazki bat egin eta ChatGPT eta lako mierda batera igoz gero. Ja. Agian bai, Prueba indaiteke, a berze mateizun. Emaitza bezala. Eta telebistako programetan pinganilloa eramatea? Ze telebistako zer? Eta norbait ChatGPT zeuzenean... Ja... Kontrolatuko pinganilloen hori, tipo azterketetan, hile luzea eta ez eramaten... Horre, Slumdog Millionaire pelikulako trama hori da. Oso ona. Ez? Bai, oso ona. Bai, pinganilloekin zan? Ez, baina, karo, programako guztu dute bai, ez horregatik torturatu egiten dute. Detalle hori. Bai, karo. Ze tortura, tortura sari garela, ezagutzen duzu, Asier, nola da? Arteaga. Ez? Hau agian ere giputzi samarra. Hau da coacha. Hau da coacha. Ez da... Berriz egipuzkurantz gatorz. Anti-coacha ere izan behar dan. Ez? Nor da... Zeran da hue Kevinek askotan ditzen. Baina zer da, zubine hidalgon moduko zehose, hola, pixkat, hipilok, zein da? Bai, bere irudia berretortzu zaidan. Hipsterrik ez dago. Ez da hipsterrez beteta gauden, ez? Inork ez du bere burua hipster bezala hartzen. Ez dakit nik coach autoizendapen gisa erabiltzen den asko. Agian bai. Igual bai. Crossfitero flipatuen kolektiboko jefea, ez alde dute ditzen coacha, ere bai. Osea, esate dizuna, egin berreun altxabi aldiz... Urpilla, bai. Uste baietz. Hau da coach... Hau zen pelotaria. ¿Qué dices? ¿Pelotaria? ¿No la izena? Asier Arteaga. Eskutxezkoa? Bai, eskutxezkoa. Ez dakiz nordan. Eta antza, pues, ez dakiz nordan, hain zuzen ere, historiara ustute ez dela pasa. Eta gero, pues, nik uste diru iturria ikusi guzula hor. Eta hor sartu da, arazo mentalak edo pizkate, autoestima, eta bakizu gero eta gehiago. Baina futbolari guztia eta kate... Baina zer doka, txiringito propioa edo segarte eta hauen barruan ez? Txiringito propioa eta, claro, txiringito propio guztietan bezala, zure marka indartzeko, tipo Jon Maia, pues egiten duzu Instagram eta YouTube. Eta hor zabaltzitu bere mierdak. Eta azte honetan egon da mobidilla. Azte honetan ez bain da pare bat azte. Bideo baten arira bota dituenen gatik. Poso beto.
Ni zakizui, baina hizkuntza hori... konfiantza, erabateko konfiantza ematen du. Baina badaka bere gauza. Osea, sartzen bazara, kentzen baduzu aurriritzi guztiak, eta bakarrik entzuten duzu hori, eta aurkitzen diozu zentzua. Naizta gero, zuek epaitu. Korte batzu jarriko ditugu. Euskera da, noski. Nola Kevin gure coacha. Por cierto, Kevin da coacha, ez? Hora ditzen dio bere buruari. Aurreko zaian egin zuen autopublizitatea. Egia da, coach. Hori, norbera alduntzeko... Bai, coach. Zu, Kevin, coach bezala identifikatzen zara? Bai eta ez. Aldi berien. Ja. Bai, karo, Kevin beti, ez baian, ez baian beti. Bai, ezkoan. Coachak bezala, ez? Coachak bezala. Karo, garrantzitsuena ez da ez bai, ez. Da bidea. Ez da? A ber. Edo nik kritikatzen nuen persona bat ikusten nuen kaletik edo Espainiako banderarekin edo tatuajeren bat edo eskuindarra zen zerbait, ni barruan kritikatzen nuen. Barruan ez nintzen ausartzen noski zerbait esatera, baina barruan edo aldentzen nintzen, separazio bat sortzen nuen pertsona horrekiko, ez naiz pertsona hori errespetatzen ari. Zergatikan bere ideologia nire ezberdina delako. Zer esaten naiz, ni hobea naizela. Beste ideologia bat edukitzeagatik. Ez zarate konturatzen, zuk norbait kritikatzen baduzu, delako eskuindarra, delako espainiarra, delako euskalduna, delako ezkertiarra, delako feminista, delako machista, delako dena delakoa, zuk norbait zerbaitegatik kritikatzen ari bazara. Konturatu zaitez, zuk jaio izan bazinan bere bizitzan, jaio izan bazinan bere familian, entzun izan bazen dituen bere gauzak, ikusi izan bazen dituen bere aitaren konportamentuak, bere eskola berdinan, zu izango zinen bera. Zaizegu, kritikatzen dugulako beste hori. Azteko bai. Zu jarri gazara besteen bizitzan. Taxiak eritzen diren hori, Gasteiztik eta Iruñetik pasatu direnak. Beraien iritzia ematea, libreki. Hori da, azteko ez dago zure kontra. Akatu nahi zaitu. Baina ez daki zergatik. Hori da. Ez pertsona bezala kolektibo, ente lauso bat bezala. Hori da. Ez zure kontra. Hori da. Eta zuk esartu zure kontra bezala. Gero hosti bat emate dizula? Bueno, pues entuio zu. Galdetu jozu. Galdetu jozu. Zemo zaita. Machista zara, feminista zara. Hori da. Eta esango zu, ni ez nago muturren alde. Ni ez machista, ez feminista. Ni normala. Ez borobilkeria, ez terraplanismo. Hori da. Piskat, izan behar da, muturretatik aldendu behar da beti. Baina hizkuntza, oso polita. Ez? Oso polita. Bai. Txalet moduko batean atzean piztina bat duela, esfortzu pertsonalen ondorioz lortzen da arrakasta. Eta gero beste zatitxo bat aberi harrapatzen duan, uste hemen didela. A ver, dian. El sabor de los... Hostia, hori hau ja publi da, ez? Bueno, gero kenduko da neritzek. Ja, hone gaztea ematen da de repente. Ni daki dela. Eta gero dazkagu, esentzia horri jartzen digun identitateak, personajes berdinak. Zuetzara igual konportatzen zure amonarekin zaudenean, eta zara igual konportatzen zure lagunekin zaudenean. Dira zuk hartzen dituzun personajeak. Eta hori da zure identitatea, zuk uste duzuna dela egia, eta esaten duzula, ni naiz ezkertiarra, edo ni naiz eskuindarra. Montar un restaurant. Baina zer da, ez erabili YouTube zuen bizitzan, Sekula, gainera, arginano bezalako bat agertzen da, A ver, itxoin, ni naiz ezkertiarra. Baina zer subjetiboak ez dira egia. Zergatik, norekin ari zara konparatzen hori izateko? Hori. Ezkertiarra zarela. Zergatik, seguraski Stalinakin konparatzen bazara, oso ezkertiarra ez zara bere ustez. Edo Mariano Rajoy da eskuindarra. Eta Trumpi galdetzen badiogu, Donald Trumpi, seguraski jarriko duela erditikan. Orduan, zer da eskuina, zer da feminista, zer da machista? Zer da eskerra, zer da eskuina, zer da feminista, zer da machista. Non dago muga. Non dago... Karo, ez dago zure esku hori. Non dago arrezialtasuna. Bueno, total. Hori, eskerra da eskuina eta gauza horiek, aberak oso garbi dazka eta asaltzen dizkigu, adibidez hemen, pizka garbiago geratzeko bere teoria zindan, Baina hirugarren bat. Badaka mandanga honek. Gauza bada zure identitatea.
bai? Eta beste bada zure ideologia. Zergatik deno dakagu identitate bat eta ideologia bat. Zu nahi baduzu, bai? Ados. Nahi baduzu. Zuk uste baduzu zure identitatean, zure ideologia berdina direla. Norbaitek erasotzen duenean zure ideologia da, esaten duenean ezberdin pentsatzen duela, sentitzen zara zu identitatean niri erasotu dit. Ez dizu zuri erasotu. Zuri pentsatzeko modu ezberdin baduela besterik ez du proiektatu, hori besterik ez du esan. Baina, nola aprobetxatzen gara hemen? Nola aprobetxatzen da sistema? Nola aprobetxatzen da sistema partidu politikoak esango politika? Zuk esaten ari bazara nik dudala arrazoia, nik dudala egia, esaten ari izan da bestea dagoela ekibokatu, besteak ezurretan ari dela. Aregi, ezin da. Galdu nahi. Ulertu zu, ez? Eski kontentrau naiz, fondoan zeukan musikan, eta galdu detaria, ke pasada? Zu jartzen bazu coach music, nik uste hori... Baina hori bera jarri, ez da zure aportazioa, bera jarri. Ez, bera. Bitu zetonto naiz, musikan kontratu naiz, eta horrek... Eta bien bitartean, izan sartzen dira, hostia, berro hori da trukoa. Claro. Zan edo, norbaitek eraso egiten baizu, pues ez dela bere errua. Claro, zuguk ez duzu hartu pertsonalki. Eta zu homosexuala baldin bazara, eta batek esaten baizu puto marikon, ez da zure aurkako iren bat, da zuregatik duen proiektzio bat, adierazi duena hitz horiekin edo... Zuk empatizatu behar duzu aurreko kortean azaldu duen bezala, zu bere lekuan bazina, jaio izan bazina bere txian, bere aita berdina izan bazen, eta hori guztia, zu izango zinekala marikoi bati hostia mandiona. Orduan, zein zara zu, erasotzaile bat epaitzeko hain erraz. Ni gala, empatia. Ezin dute opinau. Ezin duzen, ez kritikatu, Ez kritikatu, ze bestela agian... Itzirik ez. Oso lasa ikusten zaio, baina pelotari esan da, Ezker sotamana, ezkerre eskuin berak ez ditu ondo alderatzen, ez? O berdina dira, igual. Zerrekin emango dit. Adan, bitontua. Bai. Zer jarraitzen du, baina zenbat irauten du bideoak. Baina hau zer da, bere txapak, bakizu, jendea motibatzeko. Besterik gabe. Nongoa da? Esartekoa. Ja, bagartu daukeu, Gertu eki, ez da? Ba, nik uste, moldatzen alko ginela, Gainera bakigu, gatazkarik ez. Ja, hitz egitea torriko da. Muturrak ez daude, mutukorrekoak ere ez. Hemen da, ez da eta orduan zin da konponbidea. Ez da, edo nola, zin bada kritikatu. Baina esateizu behak. Claro, esango izu berak, noski, horregatik gero kobratuko izu, ordua ez dakizen bat. Era bat ditugu bi coachak hau eta Kevin, a ber. Buruzkoa, ez? Buruko bat. Izan like, ez? Baina itxoin. Agola ekibokatu, besteak ezurretan ari dela. Eta horre sortzen du konfrontazio bat, amorru bat, errabia bat. Errabia. Nik benetan esango dut, nik botatzetik utzi nuen, bozka ematetik utzi nuen. Eski hori esaten hijo, nau alderdi... A ber, berari dela entzun coacha, Bozka ematetik, batetikan, ikusten delako partidu guztiak beraien egin beharrean. Zeta partidu batek hitzak dion bezala partir la sociedad. Alde, hostia, oso ona, partir la sociedad. Partido, pues de partir. Hostia. Nola, ez jala jabetu guen arte. Konfrontazio, bai. Alderdi, partido politikoa. Jeltzale, pues de dutxan, jaboi asko matea ematen duguna. Ez diogu hitzen sakontasunari erreparatzen eskerrak. Asier, etorri zegoen, Asier. Ez ikuste zaila morroa. Partir, decir, yo tengo la verdad, entonces, si yo digo, nik baldin badukat egia, zuk ez duz egia. Eta egin beharrean hartu, formatu erabiltzen duten formatua, konfrontazio formatua. Da, irabazi ditzagun guk botoak, gu dakagu egia, gu gara onak, hau da gure zera, eta hau dira txarrak, eta hau dira gezurrak. Eta ari dira, inkluso ezkerreakoak ere bai, sistemaren aurka, baina eske sistemari indarra ematen, sistemak hori nahi du, konfrontazio bat egotea. Eta zu egotea, pentsatzen, eske honek hau esan du, eta hau lortu behar dugu, eta bestea lortu behar dugu. Hone buka behar du Marcos Llorentekin. Bai. Bai, eske itxura entzeko dakate, Bai, buka behar du, bai alderdien kontra, ezker eskuin, hor ezkerrekoak ere bai, ikustez, igual, bere badauka hor refonduan... Alegia, labur bilduz. Historia txoren bat,
Eta alternatiba zein da? Claro, honek garapen oso badaka. Ez, esan du, hori, esker eskuin, machista, feminista, ez eskerrekoa, ez eskuinekoa, zentro komerzialekoa, eta odena, ez? Ez kritikatu, empatizatu, ez? Fasista bat besarkatu. Bai, raro. Ulertu zazu, entzun zazu. Baina benetan zein da arazoa. Arazoa dago goian, sistema politikoak ere, ez duela hori ere errepikarazten laguntzen duela, ez? Gatazka dela arazo. Ez, pues, konponbidea bilatu beharrean, pues, claro, alderdiak partido, partitzen gaituzte, ez? Orduan, hori txarra, eta utzi ziola boska amateari. Bueno, erabaki koherente bat, hartu zuen bere buruarekin, koherentea izan zen. Bere buruarekin, koherentea edo. Bai, porque boskatzari utzi zion, baina, claro, denok algara igualak. Eta konturatu demokrazia honetan, eta errespetu guztiarekin diote, bihotz... Errespetu guztiarekin diot, aztenean esaldiak, ezer zaitezte. Errespetu guztiarekin. Errespetu guztia, eta horren publizitatea egiazkoa. Osea, a ver, asier. Komunikatu nahi bazu, ez txupatu... Zer? Ze pasa? Joder, publizitatea bat abestearen antzetik sartzen digula coaching, ni. Saltarre, man. Baina, hau emango izu... Ez gaitasun mentalen bat duen persona baten botoak, bai? Edo nereak, eta zureak berdin balio dute. Eta hori nere ustez ezin du horrela izan. Errespetu guztiarekin diot. Eta berdin diot nere botoak. Eta ekonomiaren inguruan, edo ingurugiroaren inguruan, edo historiaren inguruan asko dakin persona batek, ere ez luke berdina balio beharko. Nerea baino gehiago balio beharko luke bereak. Badakilako gizarte bezala, nahi baina askoz ere gehiago ikasi duelako hori, eta badakilako gehiago balio beharko luke, baina ez denak berdina. Baina hortaz aprobatzen da sistema zergatikan. Honek, honek historio txoren bat badauka zetikan, honek azta iritsi kasualidadez. Arrakala asko, diskursoa. Zten da esaten denok berdina gara, empatizatu bestearekin zure moduko bat da, eta amaitzen du esaten denon botoak zuela. Ez epaitzea bazpare tipo hau. Ez epaitu, ulertu, atzean izan duena. Ez dut ezagutzen bera. Eta gero, ari da esaten... Ez pentsatu zure egia danik egia, eta ero bera ari da denbora zuan egia predikatzen ez, bere egia. Claro, berak zate du, ezin dela, bueno, azteko, adimen urriko muga berak esartzen du, ez? Eta zeinek dakien eta zerrek ez, eta bueno... Meritokrazia edo, no? Etzen zai horri? Bueno, pues orduan kolegio ingelesekoa, zuzenen ministro, ez? Ari jende oso listo izango delako, eta beste batzu. Nola esan dugu zuko lehizena? Asier, Arteaga. Segi. Horre badu. Osa, hori da konponbidea. Momentuz ematen duen bakarra, eta horregatik, esan zuenetik, kritika erauntzi... Kritika, eske jendea nolakoa dan. Eske mikrofono baten aurrean esertzea oso arriskutsua da, Baina, bueno, bezarkatu beharrean, jendeak kritikatu indu. Osea, ez dio kasurik egin bideoan esaten duen, beste 20 minutu ditan esaten duen ari, ez? Usaiatu lertzen, guk ez dakigu, kizu eskupilota, erautzitu pilota barruan dakatela beruna. Zenbat aldiz jodio pelotak buruan. Galdetu aldi oso inoiz Asierri. Ia benetan ondo sentitzen den hori guztia eta gero dozen bat denbora egondan, ez dakigu 7 edo 8 egun koman egon zen. Zalantza askau, eta gero hortik nolatea zaitezken. Eta, karo, bere botuak, pues, bueno, balio aldu, ez du balio. Ez dakigu, garrantzitsuna da bidea, emaitza, ez? Identitatea, personalitatea, markan eta guzti dauka artikulo bat. Lotaria coach. Claro, marka, noski, hor, ez eskerrekoa, ez eskuinekoa, den bat. Ez, denona, zein izaio gustatzen futbola. Ez? Arruz kritikatu. Gaina bideo honetan ere Cristiano Ronaldo zititen du. Bai? Bai, hasieran iruditzen zitzaiolako, txulito. Nola, hori eta diruduna eta hori, eta orduan gero esan zuen, karo, ari naiz hori kritikatzen, zer naiz ni? Ari naiz proiektatzen nik izan nahiko nukena, eta hori mierda hori guztiak. Eta alegia posizio eman diotela gurra, eta bueno, borobiltzeko nahi bauzue, karo, denok ere ikasi behar dugu zerbait hemendik, ez? Borobiltzeko jokaldia,
hauz esaten du gure lasarteko kotxak. Atera zaitez, utzi titere bat izatetik, utzi esklabu bat izatetik, mesedez. Mesedez. Hasi gaitezen ikasten, hau eskolan erakutsi barko digute, baina ez digute erakusten. Ba ez badigute erakusten, joder, hasi gaitezen lanketa egiten. Pentsamendu batek, emozio bat. Emozio batek, bi eskuekin konpostamentu bat, ekintza batzuk, errealitate bat, bizitza bat. Eta dena hemen hasten da. Hau, ez baduzuzuk hau kontrolatzen, honek kontrolatuko zituzu. Jepa. Lortu duzu, ez da? Jarki, bai. Ben ikuste dut bat zegoen guazemanken sketch mitiko bat, Fermin Muruzak nola jartzen zituen karten izenak. Titulorrak, bai. Bas eskala hor, tipo, sistema, Calcastillo, son borrokatu, bai. eta gizero, itzola solte hartzen zitula, honek esaten du, hori, entitatea, ideiak, burua, sentimendua, ondo jan, piztina guapo bat izan. Eta ez hori hartaldeko kide izatea justeko, eta ez, botatzen du bai, eske gauza batzuk. Claro, buskat, zabaldu behar da dimena, ez izan hartalde, altxatu zaitez goizeko lautan, egin burpi batzuk, bro, eta inbertitu ganoraz. Ez egon klase politikoaren menpe, eta kontrolatzen gaituztela, fumigatu hogien ere fumigatzen gaituzte. Bai, diskurso batzuk. Claro, depende nola esnatzen zaren, atitudeakin, alagabe, gorroto, errabia handiz, ez, berak esaten bezala. Fumigazioaren fumada hori da, horri, pentsatzen dutela hegazkinek utzitako arrastoak direla gu fumigatzeko hautsak edo, ez? Claro, geratzen diren zeak, bai. Ja. Ba, helburua zein zan, guregan zer zan gu gaizotzeko? Osea, tipo, ze botatzen digute? Abioetatik? Bai, zagatik fumigatzen gaituzte? Ba, katzeko. Baina, ez gara hiltzen, ez? Beste. Agian izango da purka hiltzeko, ez? Purka hori da. Gehiagi gaudelako, agian sistema maltzurrek, ez? Claro, hori ere pentsatu barko benuke fumigatzen gaituen horrek, ze aita izan du. Ze gabezi. Ze aita. Ez nola itxeiten zion aita berari, ez? Gara honek esaten bezala, pentsatu bera aitan, non jaio den, nola izan den, agian zu izan zitezke, bai, fumigatzen duen jendea, ez kritikatu, baizik eta besarkatu beste. Gu punitibismoaren alde ere ez gaude. Ez, hori egia da, ez da. Baina, claro, dena neutroa ere ez da. Erlatibismo hutsa ere ezin da izan. Claro. Bai, egiten dugun poliziarekin, gartzelarekin, eta sistema represibo guztiarekin, adibidez, ez? Horretara bukatzen alda ez da bai da, ez? Gartzela bai, gartzela ez. Ja, claro, ba igual ez, O galdera zehatzago esan daiteke, hasiera artea gartzelara bai, ala ez. Baina, ulertuta, izan dituen arazoak txikitan, porque bide kontutan hartu behar da. Ez dakigu. Ezagutu nuen neska bat, ari zen egiten tesi doktorala presondegien abolizioari buruz. Ostra. Eta? Ez dakit zein zan bere tesia, baina... Bukatu zuen kartelan, ez? Segiko pegatina bat eramategatik. Bai. Bere postura ez dakit, baina bai. Pues oiz, eso se ikaseu zuen lagunak. Uste zaituztete sakonki hausnartzen. Ez que politikari buruz izketan betiko dilemak bururatu zaizkit, zeren aste honetan, ia berriro erori naiz PNV-eren, EAJ-aren amarru gastronomikoan. Oi. Ostra, gero, ya ez dago amarrurik. Ez dago amarrurik, dago itura. Bai. Tako jeltzaleak. Beste bit tako jeltzale eta ja igual HT-en alde jartzen. Ez, baina kontua da, broma zan, Broma zan, amaitzen dian esaldiak eta errespetuosoz esaten dizuet, baina azten direnak kontuz. Durangon, egon nintzen sartzekotan, jatetxe batera, zeugaten eguneko menua 15 eurotan, 15 euro inguru, eta oso itxura ona, menuak, lekuak, eta bar. Baina esan nuen, ez daukat denborarik, urrengo asterako edo, ez? Eta urrendu alaz bat, berriro atzera begiratu nuen, eta ikusi nuen batzoki bat zela. Ja. Baina sartu zinen? Ez, baina denbora ez nuelako, bestela hor nengoen, ja. Bai. Durangoko fatxokian, bai. Hori saldago plaza handi horren horrian. Ze plaza handi? Ba hori. Atren geltokitik gertu. Bai.
Kriston katxarroa, karo. Batzoki guztia badakigu beti, osapalak izan direla, leku txikiak eta zistrinak, ez? Hau da, baserri, erekin oso bat, ez? Ja, mundakakoa ere oso apala. Oso txikia ere, bai. Hori jabetzaldetik beti nahiko burri. Eta orduan ez, ez da behatu zinen Durangoko tako jeltzaleak konparatzeko aukerari gabe. Bai, baina denbora kontua izan zen, Baina berriro bestela marru gastronomikoan eroriko nintzen. Bai. Herriko etxetan, ez ipar euskal herrikoetan, baizik eta sozialista zaharren zeatan, zoze eskeniko dute, bai, agian. Gu alderdikoiak ez zere harren. Existitzen dira, horreinik? Casa del Puebloak? Casa Puebloak, bueno. Bai, taberna gisa, taberna bezala. Zunbaian badago, baina ez da inor sartzen dago erdizkutuan tabernarik ez. Zarauzkoa erdizkutuan ez du jartzen, baina bada. Eta, bai, ongo dira, ez, tipo... Irun, Lasarte, Zumarraga... Ezkerralde guztian, ongo da, ja nik ez horretzen. Ez oso, agian itxiute, bai. Ez daude honenean ere ez. Iruñako arranok edo herrikoak badu ere oso gastronomia potentea, Bai, Egon zarete? Bai, noski. Ba, espaldi. Baina ez jaten hain zuzen ere. Ez. Izkina egiten duna, justu arresi. Bai, arresiaren ondo. Carmen kalean uste dut. Eta zinek irabazten du? Tako jeltzalea, ala... Ostras. Edo kalimotxo abertzale. Ja, igual enchilada, denak dia. Bai. Beste izen bat. Abertxandalak. Igual enchilada jeltzaleak. Enchilada. Ona gaude, bai. En fin. Ostra. Bai, besan esan. Bai, bota. Ez nekam historieta txiki bat, orain jota eta eskara abertzalean artean. Kontatu zioten izenak eta herriak ez ditu izango. Bengo batik. Baina... ardura politikoa askaten bi, ordezkaritza politikoak, bata etxebildu, da ez da jota, enroiatu. Indiala. Enroiatu. Biek bikote kide izan da. Ez dakit alderdi polititakoak, arien bikoteak, baina bakoitzak berea. Berziz, esaten bakoitzak bere bikotek idazukan, eta... Imaginatu bi zinegotzi, bata tako jeltzalea eta bestea kalimotxoa eskera bertzaleko. Eta, bueno, pues... Lubakiak desagertzen ari dienez, pues, oiek, elkarri dastatu zioten takoa. Eta... Tatak. Eta gero, hori, pues, enteratuko ziren, o ez daki zera, eta orduan, eskera bertzalekoaren bikotekideak barkatu izun, bere adar jeltzalea jarri izanak, baina jeltzalearen bikotekideak ez. Eta gero uste dut gainera dimititu zuela, edo ez dakizia lotura dagoen bere bikotekideak barkatu izana, eta dimitiatzea ardura publikotik. Baina, bai. Asier horren alde gongo da, ez? Denon lagunak izatearen alde, liatzearen alde... Karo, ustarketa. Ustarketa, bai. Gero alderdi politikoen aurka dagoenes. Horregatik. Naizta, gero kejatzen da botoa... Berak edu boskatzen, baina kexu da. Bueno, horre agien irakaspenen batatea, eteke, ez? Bikote jeltzale eta eskera bertzalekoen artean, pues behitu aldea, ez? Barkamena. Barkamena... Bueno, kuriosua, bai. Hor da kasute. Nahi nuen aipatu, oinatin, astebukaeran izan da lehenengo kopla txapelketa. Lehenengo? Kopla txapelketa. Oinati maiakua. Hori. Gauden herri santontan, kopla txapelketari baldin bada, zauzkoa da. Bai? Enekien. Bai, aurte asko eta gaztetxean da, bai. Zei gaina horra tope? Ez denetarik. Bai. Herri koplak. Herri kopleroa. Eta oinatin ze. Oinatin izan da astebukaeran lehenengo txapelketa, eta nahi nuen egin hemen mini txapelketa bat, berandu egiko lehenengo mini... Ez da pentsatu ere, nik hartzen nun, garai baten hartu nun parte, zin egin nion ere buruari ez nola kantauko berriro bertso baten laput, eta bertso hasi gorrotatzera iritsi nintzen ber. Bertso laritza, ezagita inoltu. Segi, baina... Segi, baina, hori da. Segi, respetutik, baina... Esan behar duzu bakarrik, azkenengo hitza, oza, azkenengo zela da oina edo puntua. Puntua? Bai, azkenengo puntua. Puntua da maiera? Puntua, bai. Hitza azkenengoa. Oina da ziera?
Ez, oina da, bata da azken parrafotxo bat, eta bestia da azkenengo hitza. A ber, bertsolari hoia. Ez Da azkena lehenengo ez. esaldia. Ai. Emaia zu oina, Liatu jarria naiz. zu oina. Hori Eta da. zu esatezu, hemen txagaude izarrion eta xer ongi pasatzen. Eta zu Vale, esan gero pasatzen, eta gero oina botatziko zu pasatzen. Eta puntua, Igotzen. puntua da punto. Osa, en plan, Bukaerak, punto, bukaera. esaldi bakoitzeko En plan, esaldi bukaera. batean bukaen punto dagoelako, ez? Punto. Edo ez, arrimatzen dutelako, lau, ostia. Ez? Baina, ez dator hortu. Puntuka, Bai, zortziko txikiak lau Ja, oin dauzka. Osea, bai. oina dauzka eta lau puntu. Hori da, lau oin, ez? Bai. Eta lau Edo, puntu. ez. ostia, jauen ez dakit ni hori dena da zientzia fizioa. Puntuak. Esan beharko duzue... Aberroinak dian puntuak. Eta ni esin itzen liatzen, bueno, berdin du. Ja, gure estatutu... Zu nahi dituzu eta- lau herrimak, Bai, horiek bai, esatea, bai. lau Ez, puntu laurak ez, azkena bakarrik. Osea, koplaren azken hitza. Koplak Ja. dauzka bi, ez? Bai, Edo? baina bakarrik azkena. Vale. Eta gero zuzengo ezu. Ez, Kantau? zuek asmagun behar duzu, erresa dira. Ni kantau ingo eta zuek azkenengo hitza. Vale, Bai. hostia. Venga, lehenengo atorrendako da erresena egin, Baina ikusten nahi naiz da erantzuna, eta pauiazu. Ai, ikusi duzu. Ez dut ulertu zure letra egiten. Vale. Aste, lehen guardian, irratian, marmar, eta hori gutxi balitz falta zaigu. Aimar. Aimar. Ze paleta. Aimar hemen ez da inoiz egon. Hori da kopla, ja, ni koplak beste Santa Agedako doinua. Keniten, genitu, no. Baina bertso hori zurea da. Bai, autobusean. Vale, osea, ikusi zenun beñateko kopla txapelketa zen nik bai. Bai. Beste vale. badago. Aimar, guztu usatzu bertxua? Ni gaurustakot berbaiteko gogo asko, Ja, Ai, normal. Sepena. Claro. Eta bota bestea. Eta bestea, txoina Aimar isildu, mesedez. A ver. Klon. Bueno, txoin. Eta bigarrena. Argian izkizopak oso zaiak dira, gutxien sudokua egina dut. Tira. Bai! Oso ondo. Ze polita, ze ondo. Bai, Ya está. Ya está, Hori ya, izan da, posik. bertsolitzarekiko nire harremana azken amarkadan. Bueno, nik uste amaiera berik izin zaio eman, Osea, gure adimen... Boskatzeko gaitasuna badugula erakutsi dugu, orain torre eta biok, ez? Zer, orain? Baldin bagara gai bertso bat osatzeko, bai, nik uste ya está, hasier arteagaren Ja, botaren pareko, utziko zigula Ja, boska ematen. bai, bion artean bere bat. Bion artean bat. Bai, Claro. Berari gomendioa eskatu ostean. Ez? Eta bertsoa eta politikari buruz, jeka ezeko asko, ez? Daude bertso munduan. Ja, hori hortaz daitu ginen izketan, de hecho, Bai. bertsolari joder. gazten gehiengo absolutua, ez? Aitor Zorbaldasek Bai, hori da. irabaziko du, ez? Irabazi du, ze. Ez, handik ez, ez? Selkatu da. Bai, tope omen dabil. Bai. Argiako bertso gerrillak esate dut tope dabila. Bai, hostia, favorito. Zein da Aitor Zorbaldaz? GKS-eko bertsolaririk ezagunena. Aurrubixua? Ez. Bueno. Nongoa dau? Ez dakit. Bizkaiko Bai, tal. baina. Bueno, ondo, berez bertsolari hona da, Bai. Oso sozialista, oso bertsolari, biak, eta tope. Tope, oso ondo. Bai, ba. Sorte hon, Zorbaldaz. Ze fini, ez? Ose? Bai, mande bordu betea. Ia, ez dakit. Bizita, espero gabeko bizita hori kenduta. Galdetu digute, hori segurazki zentsuratuko dugu. Galdetu digute, aberia, ona sartu garenean, ia atea forstatu dugun. Bai, gutxo gara bera. Ibatean, zuzenean grabatzen egin dela, aberia gu izan garen. Gaztetxeko atea rebentatu duguna. Gero galdetu digate berriz, baina giltza badukazute, ez? Bai, daukagu. Osea, pentsa... Peinakari bota dizkiote erruaren zantzu guztiak. Eta hori gaztetxero baten, ahotik. Imagínate ze tankera hartu digun. Ez dakit, gauza galdatzen egia lagunak. Ja, imaginatzen zuen gaztetxean Securitas direkt bat edo, ez du pegatzen asko, ez? Securitas, direct. Hori zeina da, Florentino nena, Prosegur zintzen Mayor Oreja, eta oiek ordo, Ez oinatin ere daportu dute gaztetxean, bien baino gehiago. Hemen bai. Gauden Horregatik kontan. zeuden erdi Claro. lortuta kezkatuak. Ja. En fin, Bai.
Zer gehitu nahi duzue? Ez, nibanazkan gai batzuk, eta horrek, baina ja, butzko dugu. Venga, azkena nahi batzu, azkena, ba. Venga, bota, to. Zombiekin zerbait eta zan horrekin lotzeko. Zombia, aquí. Zergatik ziren zombiak. Urrengoan zombiak, eta nik lotukoen emendak eta beste pare bat gairekin. Vale, pues... Azira Arteagaren... Jarri bukatzeko musikota hori. Ze musikota? Piano, coach, musik. Ez beste bat, baina justo horrein jabetu naiz, zentzua izan dezakela. Osea, ez epaitu, ez jarri muturretan, eta kanta honen parke SVR Madrilgo talde zagutzu zuen? Oso katxondoak, entzun, kanta letra hona dazkate. Pues azken kanta da, Bukele o Bukake. Ondo izan. Vale, va, una cosa. A ver, si te doy a elegir entre estas dos movidas promovidas, ¿con cuál te quedas? ¿Qué prefieres? ¿Seguridad, tranquilidad, poder salir a la calle a camelar sin tener miedo a que te puedan tirotear, secuestrar o violar? Pero en detrimento de tu libertad, que te pueda la poli parar sin motivo aparente encarcelar, que te metan en el talego sin juicio ni garantías, con toque de queda, que no puedas quedar con tus colegas. ¿Qué prefieres? Mejor pedir perdón que pedir permiso. De pequeño un bofetón, el mejor aviso. La casa de Borbón, castellana el viso. Ocasiones un montón, pero nunca quiso. La feria San Isidro se ha puesto de moda. Pijos amontonados haciendo la cola. Las ventas, los toros y un purito a pachas. Ahora es más punky el que es más facha. Cuestión de principios, no de actitud. Esta fiesta es privada, es sin acritud. Ya llevo los clavos, trae telada. Un Monedero, Rubiales y Carlos Bermud. Y en la vida hay que elegir. Bukele o Bukake, Bukele o Bukake, Bukele o Bukake. En el fondo de la tienda. O el escaparate, o el escaparate, o el escaparate. En la vida hay que elegir. Bukake o Bukele, Bukake o Bukele, Bukake o Bukele. No te creas todo lo que sale en la tele. No te creas todo lo que sale en la tele. Ya no hay tetas, ya no hay culos en prime time. Pa' verse igual de porno el asco que dais. Ana Rosa, Ferreras y Susana Griso. Pedrerol paga la coca, es el primer aviso. El niño marroquí es un delincuente. Topuria es español por las hostias que mete. El que viene en patera es un negro de mierda. Los goles de la 1000 bien que los celebras. La bruja, piruja, el tío de saco. Ana y los 7, los hombres de Paco. No quiero más trucos, dame solo tratos. Eres un palomo que diría Pin Flaco. Y en la vida hay que elegir. Bukele o Bukake, Bukele o Bukake, Bukele o Bukake. En el fondo de la tienda. O el escaparate, o el escaparate, o el escaparate. En la vida hay que elegir. Bukake o Bukele, Bukake o Bukele, Bukake o Bukele. No te creas todo lo que sale en la tele. No te creas todo lo que sale en la tele. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.